Beno, ba, ikusten duzuen hauts berde hori da pinu hauek botatako polena. Eta nondik botatzen dute? Ez dakit hemendik ikusten den, baina justo puntan, hortik puntan, badaukate beraien arra, arrek, ar atalak botatakoa. Eta hori polena da. Orduan, arrak botatzen du polena eta emeak jasotzen du. Zeintzuk dira emeak? Hauek. Eta gero hor polena sartzen bada, bai? Ba, pinak aterako dira, fruituak aterako dira. Eta horren barruan, haziak egongo dira, urrengo pinuak ateratzeko. Hemen ondo ikusten badugu agian eroritako pinaburu batzuekin pinuak osatzen dira. Bai, pinu txikitsuak. Adibidez, horiek, ez da? Ikusten duzu, Hor dago bat, beste bat. Bai, zelako kurioso. Beste bat arte eta gogoratu zaindu natura. Ze natura zaintzen badugu, honako ilunabar politak ikusten, jarraituko dugu, ezta? Hala, zelako ilunabar politak. Beste bat arte.